garbi geneukan zabaldun bar genula, edatun bar genula gobernantza ereduri, lankidetzazko gobernantza hori, eta bi agente oso importanteak esparru horretan, lanbiziketako sarea zen, eta beste alde batetik ba innobasque, ez? Horregatik, zergatik dira bi agente oso importanteak barlan horretan, ba, bueno, lanbide heziketako sarea ba, bai formazioan eta bai produktu eta prozeso berriak ba, enpresa txikitara iristeko ba, agentea ba, ba, oso importantea da, eta gaina bere jardunean ba, hortan dabiltzalako, ez, bete-betean. Eta innobasque katik ere gauza bere esan dezakegu, oraingo momentu honetan ba, garrantzia eman nahi dio ba, enpresa txikitara nola iritzi, ez, enpresa txiki eta ertainetara. Eta noski ba, bere sare hori erabiltzea gure prozesunetan ba, ikusten genuen ba, garrantzia handikoa izan zitekeela. Gu berrikuntza agentzia moduan, gure misioa da bultzatzea, berrikuntza kolaborazioan. Euskadi mailan dekogu enpresa txikia eta artainak, 80%-a da, orokorrean, eta zer behar dugu landu? Ba, enpresa txikia eta artainen prozesua berritzailea izatea eta berritzaile gehiago edukitzea. Lagundu behar dugu metodologia desberdinekin, teknologia desberdinekin, eta baita ere begiratuta zer dagoan kanpoan, zer egiten ari direzen beste batzuk, eta nola heldu algara deno enpresa horietara? Danon artean. Eta jende batzuk daude klabiak direzenak, lurraldeetan daudenak eta baita ere komarkatan eta herrialdeetan, eta konfidantza daukatela enpresa txiki eta ertainekin, eta lagundu behar dugu horiei ondo joateko enpresetara, laguntzeko zelako metodologiekin lagundu aldotzie, eta baita ere zelako plangintza eronaldan eta nola egin aldirezen gauza guztiak. Argi daukaguna du da ba, urteetako esperientzietako ekarpena egin aldugula prozesu honi, eta esperientzia berezi eta konkretu bat, ez? Eta da batez ere lanbiziketako ikastetxeak eta Gipuzkoako lurraldeko enpresa txikiak duten harreman estu hori, ez? Gure ustez hori da behar bada klabe izan daitekeen ekarpen bat. Harreman estu hori enpresekiko, enpresa txikiekiko. Eta gero bestalde, ezagutza formakuntza arloan, ez? Ba, gu prestakuntza, trebakuntza eta formakuntza arloan horre urteetako esperientzia daukagu. Nire ustez ezagutzen ditugu bai langileak eta baita langabetuak ere, perfil edo profil desberdinak ere, eta bueno, horien trebakuntzan gure ustez ekarpen garrantzitsua indezakegu. Agente horiekin gure sarean parte hartzeak ba, beraientzako ba, aberasgarria dela iruditzen zait, ba, ia elkar ezagutza bat egotea ba, garrantzizkoa delako, ez? Horrek gutxienez ba, koordinazio maila bat emango digulako. Bigarrengo puntu batean ba, esango genuke bakoitzak o innobaskek edo lanbideziketak dauzkan proiektuak hobeto ba, definitzeko, hobeto zehazteko ezagutza handiago izango du. Orduan, beraiek definitu behar dituztenean bere proiektuak hobeto asmatuko dute egitorretan. Eta ia hirugarrengo maila, esan dugu koordinazioa, bakoitzaren programak efizienteak, hirugarrengo mailan egongo litzeke elkarrekin, sare horren barruan, baina programak definitzea. Honek ia emango duke salto kualitatibo bat lankidetzazko gobernantza horretan. Nire ustez, lanbide heziketako ikastetxe daukaten ikuspegie oso eskualdekoa da, oso enpresa batzuekikoa da, kasu askotan, orduen, prozesunak ekarriko diguna da, ba, ikuspegi asko zer orokorrago bat, zabalago bat, lurralde batetako estrategian aktore izatera pasatuko gara, eta lurraldeko ikuspegi bat izatea, ez? Hori da prozesu honek guri ekartzen duguna abantaila. Eta beste alde ere aitortza bat, ez? Beti lanbide heziketa egon gara aitortza horren zain, eta nire ustez hemen pausu hori emonda, eta benetan aktore bezala hartuak edo hautatuak izan gara, eta horrek ikastetxeak eta lanbide heziketa bera nola ez enpoderatu egiten du gizartearen aurrean. Ikastea, pilo bat. Osea, ikastea eta laguntzea jente guztiei. Gu nahi duguna baita ere da jakitea zer behar daben gure organizazioa, gure enpresak, ez? Zer behar daben
ze kasu onak daukagu zen Euskadi mailan, ze hori baitera oso importantea da, beste batzuei erakusteko horri, eta behar dugu jakin baitera zelako oferta daukagu. Horregatik nahi duguna da, katalogo bat, esan ez, ez da katalogo bat, bai jakitea nor dan nor zer egiten ari garan Euskadi mailan laguntzeko agente desberdileri.